Milaka hiritarrek kaleak hartu dituzte sistema publikoaren defentsan deituriko greba deialdian. Volkswagenek kotxe elektrikoa fabrikatzen hasiko da 2026 urtetik aurrera gobernuak emandako €1.000.000 diru laguntzarekin. Eta maineruko hiritarrak haserre daude parlamentuak euskaraz bizitzeko eskubidea ukatu dielako. Hau eta askoz ere gehiago Gaztelu plazan, asteragoaz. A las mujeres víctimas de violencias sexuales es un servicio de atención integral 24 horas, 365 días al año para víctimas de violencia sexual de toda la comunidad foral, que podrán ser atendidas tanto presencial como con carácter telefónico. Chiques, ¿os habéis enterado? El Servicio por la Igualdad del Gobierno de Navarra ha desmantelado el servicio de sanidad. Katxe korreta! Katxaren gurenen aurrekontua murriztu dute eta 3 langile kaleratu. Horregatik, otsailaren 25ean atxaldeko 6etan Gazteluen parantzan elkartuko gara mani zoragarri bat egiteko, kariño. Gora! Administrazio publikoko, osasunbideako eta hezkuntzako langileek eragile sozialekin batera indarrak batu dituzte kaleak hartzeko. Jarraipena 14%koa izan da administrazioan eta 17% hezkuntzan. Hala ere, sindikatuek salatu dute gobernuak greba egunean jarritako zerbitzu minimoak gehiegizkoak izan zirela. Negoziazioa mahai sektoriala eta gobernuaren artean martxan da. Zerbitzu publikoen defentsan milaka hiritarrek kaleak hartu dituzte otsailak 15ko greba deialdian Iruñean. Osasungintza, hezkuntza eta administrazio publikoko langileek zein eragile sozialek bat egin dute elkarretaratze oso jendetsuak burutzen asteazken goizean zein arratsaldean. Jendetza bildu gara gaurkoan oraingo elkarretaratze hontan. Honek erakusten duena da greba langileria gehiengoak babesten duela, haserre handia zegoela administrazioko sektore eta anbito guztietan. Hala ere, sindikatuek salatu dutenez, gobernuak ezarritako zerbitzu minimoak gehiegizkoak izan dira. Esate baterako 100%koa ospitaletan eta larrialdi zerbitzuetan. Gertatzen dena da, greba egunak gaur dela eta orduan badagoela jendea greba egin nahi izan duena eta ezin izan dena ona etorri. Hala eta guztiz ere, grebaren jarraipen positiboa txalotu dute sindikatuek eta eragile sozialek. 14%koa foru administrazioan eta 10%koa Nafarroako osasun zerbitzuan. Nabarmentzekoa hezkuntzan greba egin duten langileen portzentaia, 17%. Aldarrikapenak argi utzi dituzte zerbitzu publiko doako eta unibertsalak kalitatezko zerbitzua, bai langileentzat zein hiritar guztientzat. Hemen jokoan dagoena gizarte eredu bat delako. Ez da bakarrik enplegatuen baldintzak, eta hori baita ere ezinbestekoa da administrazioak ondo funtzionatzeko eta zerbitzu publikoak kalitatezkoak izateko, baina azkenean hau gizarte osoarentzako zerbait da. Nafarroako gobernua eta mahai sektorialaren arteko negoziazio bilera ostiralean ospatzen da. Bai, greban nago. Nago lanbide eskolan Virgen del Camino.
Bai, greban nago eta Lizarrako institutotik nator. Babesa ematera, erretiratua nago. Ni toki administrazioan nago eta guk ez genuen greba egiteko eskubidea, baina alare atera gara osasungintza publikoa eta unibertsalaren alde. Badaude tailerrek ezberdinak eta departamentu ezberdinak eta departamentu batzuk egin dute gehienak, beste batzuek ez, baina orokorrean gaude nahiko pozik. Eguneko 20% inguru. Zehazki zifrak ez dakizkit, baina prestakuntza gutxirekin izateko uste dut izan duela erantzun desente eta ona etorri gara Lizarratik talde desente bat. Orduan horrekin pozik nago. Bueno, zergatik ez? Aldi batetik prekarietatea, gehienak gara interinoak, eta hori hala ere ikaslentzako kalitatea eta hizkuntzaren kalitatea jaisten ari da, ez? Urte bat zaude txantrean eta hurrengo kurtsoan zaude tafaian eta hurrengo zaude imarkoanen eta hori ikaslentzat jaisten da, ez, kalitate hori. Bueno, batez ere zentroan egunero ikusten dugun errealitatea. Baditugu, gure zentroan badaude 30 ikasle dituzten tutoreak, bi orientatzaile gara ia 1000 ikaslerentzat, eta horrela uste dugu ezin dugula arreta duin bat eskaini gure ikaslei dagoen aniztasun guztiarekin. Pentsatzen dudalako sistema publikoa indartu behar dela. Ari garela, privatizatzen alden guztia eta ez nago horren alde. Nire neureak batez ere pentsatzen dudalako irisgarritasunaz hitz egiten dugunean ez da gurpildun aurli batean dagoen norbait osasunetxean sartzeko, baizik eta pertsona migratzaile batek ere izan ditzan eskubide berberak, edo gaixotasun kronikoak dituztenak izan ditzaten behar dituzten baliabide guztiak, eta horrekin batera ere osasungintzan lan egiten duten ere lan baldintza duinak izan ditzaten, ez delako arazoa ez da dirua falta, dirua badago, zergak hor daude eta arazoa da nola banatzen den diru hori, eta orduan guk pentsatzen dut diru horrek joan behar duela irakaskuntzara, joan behar duela osasungintzara, eta ez duela joan behar adibidez, abiadura handiko trena bezalako, azpiegitura erraldoi, eta deusetarako balioko ez duen zerbaitetara. Volkswagen lantokiko elektrifikazio proiektua foru interesekoa izendatu du Txibite lehendakariak. Ibilgailu elektrikoa ekoizteko 1.000 milioi euroko inbertsioa aurkeztu du foru gobernuak. Aste honetan ere lantokiko hauteskunde sindikalak ospatu dira eta UGTek irabazi du gehiengoarekin. Beraz, Volkswagen Nafarroan gaur egun 3 automodelo fabrikatzen ditu, Volkswagen Polo, T-Cross eta Taigo. Une honetan Volkswagen taldearen Small BEV Battery Electric Vehicle gamako 2 modelo berri 100% elektrikoak iristeko plangintza fasean daude. Fabrikak ingurumen baimen integratuan eskatzen den gehieneko edukiera mantenduko du, hau da, 400.000 kotxe urtean, eta 300.000 auto urtean, besteak beste merkatuaren eskariaren arabera aldatzen dena. Urrengo udal eta foru hauteskundeak geroz eta gertuago daude. Aste honetan EH Bilduko Nafarroako eta Euskal Herriko hautagai nagusiak Iruñean batzartu dira. Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaile nagusia hautagai eta alkategai hoiekin elkartu da.
Horregatik esaten dugu gaur, gu pertsonak eta pertsona konprometituak planteatzen ditugula pilotatzeko herri honek behar duen regenerazioa. Hemen Iruñan gehiago inoin, baino gehiago ikusten da datozen hauteskundeetan jokoan dagoena. EH Bilduren eskutik gobernatzeko eredua, herriarekin eta herriarentzat, jendartearen beharrei erantzuna emateko politikekin, edo eskuinaren proiektua. Zoritzarrez oso ezaguna eta pairatu duguna luzez. Nafarroako gobernuak Iruñeko kartzela zaharraren atea memoria historikoaren gunea izendatu du. Ekitaldi instituzional honetan Felix Bolaños ministroa eta Maria Txibite lehendakariak parte hartu dute. Gainera, Ezkabako gotorlekua memoria gune bilakatzeko konpromezua berretsi dute foru gobernuak eta gobernu zentralak. Leku hori hainbat belaunaldiren memorian zenbait gatazka eta gizarte borrokekin lotuta egonda, adibidez, 80ko hamarkadan derrigorrezko soldadutzari intsumisoa emateko mugimenduarekin, baina guztiaren gainetik 1926ko uztaileko estatu kolpearen ondoren izandako papera nabarmentze da. PSNek eta Navarra Sumak mainerun eremu mistoan sartzeari uko egin izanak herritarren amorrua piztu egin du. Udalbatzak aho batez eginiko eskariari ezetza eman zioten parlamentariek otsailaren 2an. Euskararen legearen izaera baztertzailea eta gobernuaren jarrera salatzeko elkarretaratzea egin dute maineru. Nafarroako parlamentuak maineru eremu mistoan sartzeari uko egin izanak herritarren amorrua piztu du. Udalbatzak aho batez eginiko eskaera, hau da, maineru eremu ez euskaldunetik mistora pasatzeko eskakizunari ezezkoa eman zioten PSN eta Navarra Sumako parlamentariek otsailaren 2an. Hauteskundeak iritsi aurretik euskararen foru legean aldaketak egiteko momentua proposa ez zela argudiatuz. Gertatutakoa salatzeko eta euskararen legearen izaera baztertzailea salatzeko elkarretaratzea egin dute asteburuan maineruko udalak eta hor dago plataformak. Legean ez euskalduna deituriko eremua sortu zuen, izenetik bertatik bere asmo baztertzailea argi ustea zituen. Bada, maineru esan du ez duela bazterketa horren parte izaten jarraitu nahi, eta bere hitza errespetatzeko eskatzen du. Maineru inguruko herriak eremu mistoan daudela kontutan hartuta, maineru kanpoan utzi nahi izateak ez hankarik ez bururik izatea salatu dute herritarrek. Izan ere bazterketa honen ondorioz, maineruko eskolak itxi behar izan zuen eta euskaraz ikasi nahi duten umeek garesera joan behar dute. Azkenean, gu gara beste herri bat bezalakoa, ez dago ezberdintasunik gure herria eta Zirauki ondoan dagoela edo Mendigorria edo dena delako bezala, orduan ez dugu ikusten inolako zentzurik honetan. Maineru bezalako herri txiki batean euskaraz ikasi eta bizitzeko eskubidea bermatu dadin eta batez ere herritarren hitza errespetatu dadin aldarrikatu dute. Eta orain kulturari tartea eskaintzeko unea heldu da. Ezagutzen alduzue Uharte Arte Garaikidearen zentroa. Iruñetik gertu dagoen Uharte herrian kokatuta ekoizpen artistikora bideratutako espazioa da. Bideoa, irudia, gorputz laborategiak, estantziak, tailerrak baliabidean hitzak ditu zentroak. Oskia Uhartek, Uharte zentroko zuzendariak ekosistema honen berri eman digu. Arte zentro bat da,
bai? Erabilera ezberdinak izan dituenak, 2007an sortu zena, bai? Uhartek Iruñondoan dagoen herri honen udalaren iniziatibaz edo. 2007an sortu zen, esan bezala, edo inauguratu zen, moztu zen, eta momentu horretan burbuila inmobiliarioarekin geunden, justo lehertu zen momentu horretan, 2008 inguruan lehertu zen, eta 2007an denok uste genuen beti horrela bizi izango ginela, eta orduan eraiki zen alako espazio bat, 6.000 metro dituen, erakusketarako 6.000 metro dituen espazio alako bat eraiki zen Uharte bezalako herri txiki batean, Uhartek orduan bazituen 4.500 biztanle, oso txikia zen. Orain 7.000ra iritsi da edo 7.500. Baina momentu horretan oso txikia zen, inongo babesik gabe aurrera egin zuen proiektu horrekin, eta azkenean 2010 urtean gobernua sartu behar izan zen, Nafarroko gobernua, dirua sartzera hemen, funtzionamendurako ere ez zuten, eta ixteko arriskuan zegoenez, gobernuak diru sarrera bat egin zuen, urtero egiten du funtzionamendua egoteko hemen. Momentu honetan, Uharte zentroa ekoizpen zentro batean bihurtu da, 2006tik aurrera horrela izan da. Aurretik erakusketa zentro bat izan zen. Erakusketak egiten ziren, baina, esan bezala herritxo batean dago, beraz, jendea onain hurbiltzea, ohitura kulturalak ez ditugu hain zabalduak, Iruñ herrian. Orduan, zaila da jendea onaino iristea orain, 2006tik aurrera erabaki zuen fundazioak erabaki zuen ekoizpen zentro batean bihurtzea. Hau da, bukaerako, erakusketan ikusten dugun bukaerako artelan horretan fokoa ez jartzea, baizik eta aurretik datorren prozesu horretan guztian. Ikerketa, esperimentazioa eta ekoizpena hartzen duen beste zati horretan guztian. Eta nola ez baita, komunitate artistikoak, harremanak eta sinergiak sortzen duten beste momentu horretan. Beraz, orain, Uharte zentroan daukaguna da, lanerako espazioak, lanerako errekurtsoak, laguntza, babesa, eta saiatzen garena, hemen nolabait, komunitate artistikoa bizi eta harremantzen den toki bat. Hemen, Uharte zentroko lehenengo solairuan baditugu laborategiak deitzen ditugunak. Laborategietan, laborategiak banatuak daude lan ezberdinetan edo, alde batetik badugu bideoarekin lan egiteko edo argazkigintzarekin lan egiteko bideolab bat, badugu soinuarekin lan egiteko audiolab bat, badugu gorputzarekin lan egiteko gorputzen laborategia deitzen diogun beste espazio bat, eta gero baditugu inpresioa eta arte grafikoekin harremanak daukaten beste laborategi batzuk direla, adibidez, ploterra erabiltzeko, risografia egiteko, serigrafia egitekoa, grabatua egiteko, argazki egintza analogikoa egiteko, baita badugu beste bat deitzen dioguna Fab Lab, orain asko handitu dena, ze hasieran bakarrik irude inpresioa eta joskintza edo josteko makina ezberdinak eta bordatua lantzeko makina ezberdinak genituen, eta gaur egun ja sartu dira adibidez egurra eta metalarekin lan egiteko tailer batzuk, zeramika lantzeko beste espazio bat labeekin, eta soldadura egiteko beste espazio bat. Geroz eta handiagoak dira, nik uste dut ja geldituko garela, ez garela gehiago hasiko, ze, azkenean errekurtsoak ere mugatuak ditugu. Komentatu dudan bezala, 2006tik aurrera Uharte zentroa ekoizpen zentro bat bihurtu da. Transformazio hori edo aldaketa hori gertatu da 4 lagunok hartu genuenean zuzendaritza. Gauza berezia da hau, normalean zuzendaritza pertsona bakarrik egiten duelako, eta kasu honetan guk proposatu genuena da modu kolektiboan zuzendaritza hori egitea. Esan genezake kulturkudeak eta laborategi batean, egon garela 6 urtez, eta gure arteko harremana eta lan egiteko moduetan ikertzen, ibili gara 6 urte hauetan. Saiatu gara komunitate artistikoan lan egiteko modu horizontal horiek kudeak eta kulturalera erakartzen. Nolabait, saiatu gara, lortu dugu edo ez, baina gehien bat gustatu izan zaiguna edo probetxugarri izan zaiguna izan da prozesua, guretzat, profesional bezala, baina baita uste dugu baita Uharten lan egiten den moduarekin, gaur egun lortu dugun horizontaltasun hori ere, hortik dator, nolabait.
Eta momentu honetan, Uarte Zentroan, esan bezala lau zuzendari izan gara orain arte, Lis Arteta, Beti Saujanguren, Nerea de Diego eta ni. Lauak komunitate artistikoko agenteak gara, eta beraiek bere ibilbidea jarraitzea erabaki dute, beste modu batzuetan, ni Uarterekin orain daukadan binkulazioa jarraitzea erabaki dut, eta aurkeztu nahi zuzendaritzara berriro ere, beste 4 urte egongo naiz, eta momentu honetan Uarte Zentroan gertatzen diren gauza pila bat, nahi duguna da gizartearekin harremanetan jartzen hastea. Bitartekaritza eta hezkuntza artistikoaz baliatu, eta proiektu horiei ibilbide luzeago bat bermatu, nolabait. 4 emakume egon gara zuzendaritzan, gauza ez ohikoa ez zuzendaritza postuetan badakigu gehien bat gizonak daudela, eta honetan adibidez MAP, Mujeres en las Artes Visuales asoziazioak ikerketa nahiko bultzatzen ditu, eta hor ikus daiteke bai kulturkudeaketan, hezkuntza artistikoan, bai baseko ekintza horiek guztietan emakumeak agertzen direla, baina gero zuzendaritza postuetan ez daudela emakumeak, sektore guztietan bezala, uste dut gertatzen dela hau baita sukaldaritzan, baita medikuntzan, baita hori gertatu goi da, horretan baita saiatu izan gara, genealogia berri horiek sortzen, gure lanarekin. Bestetik, kultur munduan, Iruñerrian ikusten denez, emakumeak dira gehien bat lanean ari direnak orain, eta nik uste dut betidanik horrela izan dela. Oso sektore feminizatua dela, prekarizazioak dakarrela horrek ere, eta poztekoa direla orain ikusten ari diren, sortzen ari diren iniziatiba batzuk, adibidez espazio bat sortu da Iruñan Lazurda izenarekin, 8 emakume daude atzean, eta uste dut poztekoa dela, halako iniziatiba alternatiboak sortzen ari direla ikustea. Adibidez, guretzat laguntzat, oso pozgarria izan den gauza bat, adibidez izan da, eskaintzen genuen programazioa geroz eta onarpen handiagoa izatea. Esan nahi dut, Solairu honetan, adibidez, orain gauden Solairu honetan, 14 lan espazio daude, eta hasieran 2 artista genituen, bat eskina bakoitzean, eta haien artean ja ezagutzen zuten, beraz, ezin zen sortu sinergia gehiago ja aurretik ezagutzen ziren. Baina orain 14ak okupatuak daudela ikustea eta itxarote zerrenda txiki bat daukagula ikusteak, adibidez, oso pozgarria da guretzat. Master bat atera izana, Nafarroa bezalako lurralde batean, non ez da arte ederren eremu bat izan aurretik, eta aurrera hirugarren edizioa aurrera ateralizatea, baita ere pozgarria da. Aipatu dudana baita, Lazurda bezalako espazioak edo Iruñan sortzen ari diren azpimugimendu horiek ikustea ere pozgarria da. Aurrek urtetan ikusi duguna izan da, desagertzen ari zirela, Iruñan zegoen arte garaikidea lan egiten zuen galeria bakarra, Moises Pérez de Albenizena, Madrilera joan zen. Beste mugimendu batzuk ere desagertzen ari ziren, beste espazio alternatibo batzuk desagertzen ari ziren. Eta ikustea azkeneko 6 urtetan gutxinaka aurrera ateratzen ari direla berriro ere oso pozgarria da. Eta esan dudana, berez Uarte Zentroan ere sortzen diren mugimendu horiek ere ikustea, esperantza puntu bat ematen dute. Hasiko naiz berriro. Nik uste dut arteak ekar dezaken, ez du zergatik beti ekarri bat, baina ekar dezaken gauza positiboena gizartearentzat da gizaki kritikoagoak egiten gaituela. Guk ezagutzen dugunatik haratago eraman gaitzakela. Eta gauza berriak ezagutzen ditugunak kolokan jarri, horretan laguntzen algaitu arteak gehien bat. Artea ez bakarrik artea objektu bezala, baizik eta prozesu artistikoak, artista batekin lan egitea, artista baten lana ezagutzea, artista baten ikuspuntuetara geurea irekitzea, horretan laguntzen gaitu gehien bat. Espero dudan Uarte Zentrorako da, geroz eta hemen egiten dugun lana, geroz eta hobeto ezagutzea kanpotik. Uste dut ezagutze horretan izango da gizarteak
baloratzen duen momentua, bai, hemen gertatzen diren prozesu horiek baloratzen duenean, bai. Eta, gonbidapena noski artista guztiei hemen muturra sar dezaten, bai, eta gurekin parte hartu dezatela zerbaitetan. Kulturarekin jarraituz musikara salto egingo dugu honakoan. Pau Berrueza Lizarrako kantautorea da. Bere proiektu artistikoaz hitz egiteaz gain Lizarraldeko musika komunitateaz mintzatu da gurekin. Ni Pau Berrueza Sadaba naiz, eta hemengoa Lizarrakoa musikaria eta irakaslea. Hasi nintzenean, zen dena kanzion protesta, zen dena nola objektiboa importanteagoa zela musika baino, momentu horretan. Eta gero nik uste aldatu dela pizka bat, eta orain ez da objektiboa hainbeste, baino musika. Oraintxe bertan nago musikarekin oso bakean, ze izan ditut faseak de ez ari naiz ezer jotzen, eta gainera ez daukat gogoak hortan. Egiten dudan musikan ez dago inolako konpromesurik. Melokoton Gigante da talde flexible, eta nahi dugunean esaten dugun baietz, jotzera, nahi dugunean esaten dugu ezetz. Lizarraldean, ni orain sartu naiz, kolokio musikal oso handi batean. Azkenean hemen artista musikal pilo bat gaude, eta uda hontan ni ez dakit sortu den, baina ni sartu naiz komunitate horretan, eta azkenean badaude leku asko hori baliatzen dutela. Ni beti izan naiz solista, eta orduan komunitatean nagoenetik izan da hau erabili behar da. Orduan eskaintzen dit leku bat non izan un showman. Gusten dut nire musika oraintxe bertan dagoen bezala. Edo igual oraintxe bertan dagoen bezala, baina grabatuta. Baina esan nahi dut orain bezala en el sentido de ez dela produktu bat. Ze hori ja ez zait gustatzen. Ze gainera zure musika produktu bat bihurtzen duzunean, zure bizitza ere produktu bat bihurtzen duzu modu batean. Ze azkenean zurea den gauza bat ari zara saltzen. Hau eta asko ere gehiago nahi eran. Ez ezazue galdu Nafarroako aktualitatea 11 telebistan. Pauren musikarekin agurtzen gara. Hurrengo astera arte ongi izan. A menudo y sin querer, juzgo antes de conocer. A menudo me veo teniendo que parar los pies. A menudo creo que ya lo sé todo, que no hay nada que aprender. Se me olvida que hay entornos muy diversos, que hay personas diferentes con sus uñas, con sus dientes, con sus risas, con sus besos. Me veo poniendo peso a aquello que aún no sé. Y sin rodeos quiero decir lo siento, reconocer mis fallos, aprender algo de ellos, repetirlos, porque sé que aprendo rápido. Pero al tiempo también olvido y pido paciencia a mí y a las que quiero, porque la vida es un proceso de autocrítica, intentos y quiero tener...